Ongi etorri Arduino tailerraren bigarren bideora. Bideo honetan zehar Arduino Uno plaka ikusiko dugu, hau da, erabiliko dugun Arduino plaka, eta haien konponente ezberdinak ikusiko ditugu. Geroago, existitzen diren beste plaka batzuk ere ikusiko ditugu, eta ematen diguten aukera ezberdinak ikertuko ditugu. Hasteko Arduino plakaren zatirik garrantzitsuena, mikrokontroladorea. Hemen programa gordetzen da eta exekutatzen da, eta irteerak eta sarrerak nolabait koordinatzen dira. Arduino plakan konektore ezberdinak ikus ditzazkegu USB konektorea eta kanpoko elikadurarako konektorea hain zuzen ere. Pultsadore txiki bat ere ikus ditzakegu Arduino plaka erreseteatzeko. Pultsatzerakoan programa berriz hasiko da. Plakan ere informazio ezberdina ematen diguten 4 LED ikus ditzakegu. Hauek pinak dira, pin mota ezberdinak daude. Alde batetik, Arduino plaka zabaltzeko eta hedatzeko diren pinak daude. Pin mota hauek ez dugu kurtso honetan zehar ikusiko, baina nolabait Arduino gainean beste plaka mota batzuk jartzeko erabiltzen dira. Hauek irteera eta sarrera digitalak dira. Programan zehar, sarrera edo irteera bezala konfiguratzen aldira, eta sarreren kasuan haien balio elektrikoa nolabait irakurtzen aldugu, eta irteren kasuan haien balioa idazten aldugu. Geroago ikusiko dugun bezala. Irteera eta sarrera digitalen barruan multzo berezi bat daukagu. Pin hauek bereziak dira eta haien balioa nolabait gradualki aldatzen alda. Hau da, LED bat konektatzen baldin badugu pin hauetara, adibidez, lortzen aldugu LED hori piztuta eta itzalita egoteaz gain, erdiko balio batean egotea lortzen aldugu. Adibidez, LED baten intentsitatea gradualki aldatzen aldugu. Lehen aipatu dugun bezala, 13. pinan, plaka barruan LED bat konektatuta dago. Honela, 13. pina konektatzerakoan LEDa piztuko da. Hemen behean, sarrera analogikoak ikusi dezakegu. Hemen, sentsore analogikoak konektatzerakoan haien balioa irakurtzen aldugu. Adibidez, temperatura sensore bat. Pin hauek Arduinoa elikatzeko edo sensore ezberdinak elikatzeko balio dute. Honela, Arduino Uno plakan gehien erabiltzen diren pinak ikusi ditugu. Hala ere, plaka ezberdinak existitzen dira. Orain beste plaka mota batzuk ikusiko ditugu. Arduino Nano. Arduino hau Arduino Unoren oso antzekoa da, mikrokontroladore berdina dauka. Hala ere, faktore forma ezberdina dauka, hau txikiagoa da hain zuzen ere. Ikus dezakegu irteera eta sarrera digital zein analogikoren bat gehiago daukan. Hortaz aparte, berdin-berdinak dira. Arduino Leonardo. Arduino hau Arduino Unoren tamaina berdina dauka, hala ere, mikrokontroladore ezberdina dauka. Arduino honetan USB-a programatzen alda. Honela, Arduinoa teklatu, mouse edo MIDI instrumentu bat bezala, ordenagailu batera konektatzerakoan, funtzionatzen aldu. Arduino Unorekin konparatuz gero, memoria pixko bat gehiago dauka. Arduino Nano nolabait Arduino Unoren parekide txikia izan da, Arduino Micro, Arduino Leonardoren parekide txikia da. Arduino Leonardoren mikrokontroladore berdina daukanez, nolabait esan dezakegu Arduino Leonardoren gauza berdinak egiten aldirela. Arduino Mega. Irtera eta sarrera asko behar dituen proiektu batentzako erabiltzen aldugu. 54 irtera edo sarrera digitalak ditu eta 16 sarrera analogiko. Aurreko bideoan aipatutako irude inprimagailuak Arduino Megarekin funtzionatzen ohi dute. Arduino Lilipad. Arduino plaka hau josten alda, arropan edo jantzietan oinarritutako proiektuetarako. SP52 txipan oinarritutako plakak. Plaka hauek ez dira Arduino markakoak. Hala ere, asko hedatu dira Internet of Things proiektuetan. Wi-Fi eta Bluetooth konexioa daukatelako. Bugatzeko, Tensi 4.0. Hau, orain arte ikusi dugun plakarik potenteena da. 600 MHz-etan funtzionatzen duen bakarra. Informazio asko prozesatu behar diren proiektuetan, plaka hau erabiltzen aldugu. Adibidez, audio seinaletan oinarritutako proiektuetan. Plaka guzti hauek Arduino IDE softwarearekin programatzen aldira. Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola instalatu software hori
eta programatzen hasiko gara.